Kaixo kazetaguneko adizkedeak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Gogoratu, astero, gatozela, zuengana gure YouTubeko kazetaguneko kanaletik zuzenean, teknologia berrien inguruan dauden berri guztiei buruz hizketan. Beraz, adiegon izan ere astero erronka berriekin bai gatoz. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetaguneko kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Kazetaguneatik pantailan ikusten duzuen moduan. Beraz, eskerrik asko gaur gugaz egoteagatik eta ekin diezaiogun gaurko gaiarekin. Gaurko gaia. Zein da gure gaurko gaia? Ikas ezazue QR kodeak kudeatzen. Erabili eta baita ere sortu. Beraz, gaurkoan QR kodeen inguruan ariko gara hizketan. Izan ere, gogoratu, QR kode hauek edonon dauzela, bai jatetxe, udaletxe, edota edozein tokitan. Beraz, gurean gaur, QR kodeak. Baina hasteko, zeri deritzo QR kode bat? Azken finean, betiko barra kodearen bilakaera dugu QR kodea. Azkenean, datu matrize moduko bat da, bi dimentsiotan, eta QR kodeek zer dauka barruan gordeta? Informazioa. Informazio, argazki, enlace, baina azken finean, kode horren atzean informazioa aurkituko dugu. Eta informazio hori irakurri ahal izateko zer behar dugu azken finean? Imaginatu, mugikorra erabiliz, QR kode hori eskaneatuz, informazioa gure gailuan jasoko dugu. Hori baino ez. Azken finean nahiko erraza da aurrerantzean ikusiko duzuen moduan. Hor adibidez, alde batetik betiko barra kodea jarri dizuet eta bere bilakaera QR kodea. Normalean barra kodeak edonon ikusiko dituzue, baina gaur egun barra kodez gain bere bilakaera edo QR kodeak ikusiko dituzue baita ere. Beraz, hor dauzkazue, lehen barra kodeaz, gaur egun QR kodeaz. Eta gogoratu, QR kode bat zeuek oraintxe bertan sortu dezakezuela. Barra kode bat sortzea desberdina da, baina QR kode bat sortzea, une honetan ordenagailu edo mobila dela medio sortu dezakezue. Hala ere nik gero, adibide bat jarriko dizuet normalean egiten dugun moduan. Beraz gogoratu, barra kodearen bilakaera QR kodea, hori baino ez. Eta nola erabili QR kode deritzon olako gailu hau? Azken finean bai, mugikorra zein tableta erabiliko duzue, imaginatu zeuek jatetxe baten QR kodea mahai gainean daukazuela. Azken finean, mobila mugikorra hartu, kode horri argazkia atera, eta bat-batean, zeuen mugikorretan, imaginatu, jatetxe horren menua ikuskatzeko aukera izango duzue. Lehen, QR kode bat irakurteko aplikazioa behar genuen. Aplikazioa imaginatu, Google Lens, QR Droid edo lector de QR. Baina gaur egun, normalean ez da aplikaziorik behar. Hau da, imaginatu QR kode bat daukazuela. Mugikorraren argazki kamera zuzenean zabaldu, QR kodea eskaneatu, apuntatu eta momentuan informazioa eskainiko dizue. Beraz, saiatu eta frogatu. Ze mugikorra askok ez dute aplikaziorik behar. Zuzenean, mugikorraren kamaragaz.
zeuen mugikorrak ez badau zuzenan irakurten, gogoratu, Google aplikazioa zabaldu eta Google-ez dala medio ere aukera izango duzue. Eta bata edo bestea ezin baduzue, gogoratu bai iOS zein Android erabiltzen baduzue, QR kodeak irakurteko aplikazioen bat instalatu beharko duzue. Hala ere, laguntza behar baduzue, gogoratu, zatozte zeuen kazetagune hurbilenera, itzordu hartu eta laguntza emango dizuegu. Beraz, gogoratu, QR kode bat irakurtea nahiko erraza dala. Hor adibidez, imaginatu adibide moduan, mugikorrean aplikazioa instalatu duzuela, bai Play Storetik edo App Storetik, hau da, aplikazioa zabaldu, QR kodea fokatu, hor argazki moduko bat atera, eta momentuan zeuen pantailetan edo URL-a edo fitxategia edo dana dalakoa ikusgai izango duzue, sakatu eta informazioa eskuratzeko. Holako misterio handirik ez teko. QR motak, hau da, QR mota desberdinak daude. Bai, estatikoak alde batetik eta bestetik dinamikoak. Hau da, QR estatiko, hau da, QR kodea sortu egiten da eta beti informazio berdina izango du. Imaginatu zeuek QR kodea sortzuen duzuela, estatikoa ordutegiaz. QR kode hori eskaneatu eta gero, informazioa beti berdina izango da. Ez da aldaketarik egongo. Eta bestetik, QR kode dinamikoak. Imaginatu jatetxe bat. Eta jatetxe horretan eguneroko janaria edo menua aldatu egiten da. Hau da, egunen baten plater batzuk. Eta beste egun batzuetan beste plater batzuk. Bakazio hauetan QR kode dinamikoak izango dira. Hau da, sartutako informazioa edo QR kode horren atzean dagoen informazioa egunez egun desberdina izango da. Imaginatu, astelenean menu bat, asteartean beste bat, dinamikoa aldatu egiten da. Estatikoak, QR kode estatikoak abantailak doakoak dira eta sortzeko errazak. Hau da, gero zeuek bat sortuko duzue, nik jarriko dizuean adibideagaz. Ez dute olako zerbitzu hornitzaile bat behar. Hau da, zeuek QR kode hauek sortzen dituzunean sortu eta aurrera. Ez duzue olako enpresa bat edo hornitzaile bat kontratatu behar. Zeuek sortuko dituzue zuzenean. Hoiek abantailak eta desabantailak, hau da, edukia, informazioa ezin da eguneratu, informazioa beti berdin. Hau da, horrez gain, imaginatu denda bat daukazuela, ezin da jakin zenbat pertsonek eskanea dutuen QR kode hori. Ze imaginatu denda bat daukazuela. Jakin nahi dut, QR kodea gaur martitzena 100 pertsonak edo 200 eskanetu duten. Ezin duzue. Hau da, azken finean ezin duzue datuen jarraipenik egin behar. Beraz, horiek estatikoak, baina dinamikoak, abantailak, informazioa edozein unetan aldatu daiteke. Imaginatu QR kode horren atzean dagoen informazioa, adibidez, ordutegia aldatu duzuela. Informazio hori aldatu egin dauteke. Horrez gain, denda bat badeko zuek kostuen aurreztea. Hau da, ez dago QR kodeak berriro inprimatu behar, zeuek dendan, imaginatu atean, udaletxean, QR-a jarrita deko zuen, betiko, baina zeuek QR horren informazioa zeuen mugikorretik edo ordenagailutik aldatu dezakezue, zeuen kanpainei errendimenduari buruzko datu edo informazioa jaso, eta
pertsonalizatu, imaginatu diseinu, kolore edo dana dalakoa. Desabantailak, normalean hauek ordaindu egin behar direla eta hornitzaile edo harpidetxa bat eskatuko dizuela. Eta gogoratu behar, gero komentatuko dizuedan segurtasuna eta pribazitatea. Azken finean askotan ere, QR kode horien atzean arriskuak egon daitezkela. Hala ere, arrisku eta honi buruz geroago itxaiungo dugu. Beraz gogoratu, QR dinamikoak eta QR estatikoak. QR kodeen funtziorik ohikoenak gogoratu, nabigatzaile batean sartu eta informazioa bilatu, Google Mapsen kokapena, imaginatu, ni banoala edonora eta imaginatu QR kodea ikusita, non gauden ikusteko kodea eskaneatu. Kodea eskaneatu eta kokapen bat emango dizue. Hartzailerentzako funtsezko informazioa edo emaila jaso, wifi saretara konektatu bebai, imaginatu etxean wifia jarri duzuela. Routerra hartu, routerrak etiketak wifi kodea, QR kodea izango dau, eta pasaitz guztia sartu beharrean, kodea eskaneatu eta aurrera. PDF fitxategiak deskargatzeko, irudiak ikusteko edo aplikazioara joateko. Azken finean, QR kode funtzio asko dauzkate. Eta horien artean, internetera sartzeko, marketing eta promozioak, imaginatu, deskontua jasotzeko edo deskontua ikusteko, QR kodea eskaneatu, wifi konexioa, ordainketak eta transferentziak egiteko baita ere, eta baita ere imaginatu egun baten olako QR kodea topatzen duzuela. Nere informazioa edo kontaktu informazioa jasotzeko, hau da pertsonaren helbide, telefono, emaila jasotzeko, QR kodea eskaneatu eta informazioa zeuen pantailetan zuzenean izango duzue. Horrez gain, autentifikatzeko, hau da, plataforma desberdinetan sartzeko, hau da, Facebookera sartzeko pasaitza, imaginatu, autentifikazioa, zeuek QR kodea dara medio plataforma desberdinetan sartzeko passwordra sartu gabe, aplikazioak deskargatzeko, jatetxe, udaletxe, dendetan informazio jasotzeko, menu, ordutegi kontaktuak normalean horretarako erabiltzen dugu gehienok. Imaginatu udaletxera joan eta udaletxea itxita. Ordutegia jasotzeko eskaneatu ezazue kodea. Kodea eskaneatu eta pantailetan informazio jasoko duzue. Gertaerak, hau da, ekitaldi bidai, imaginatu basoa zela, zeuen herriko mendi ibilbideak sortzen dituen edo planifikatzen dituen pertsonaren gana. Eta urrengoa esaten dizuela. Ez, domekako ibilaldia ikuskatzeko eskaneatu ezazue kode hori. Kodea eskaneatu eta informazioa jasoko duzue. Edukiak partekatzeko, fitxategi, tutorial argazkiak, eta baita ere produktuak. Imaginatu dendara zoazela, bai janaria erostera, zapatilla, poltso edo dana dalakoa. QR kodea bilatu, baldin badauka, eskaneatu eta produktu horren informazioa jasoko duzue. Beraz gogoratu, erabilira anitz dauzkala. Eta betiko galdera, bai zeuk eta nik egiten diogun galdera, geure buruari egiten diogun galdera. QR kodeak seguruak aldira. Betikoa ez, pribazitatea, arriskuak, bai, arriskuak beti ere egon daitezke. Malware deskarga, hau da, virus baten deskarga,
jakeatzeko aukera eta baita ere fizina dalakoa. Azken finean, imaginatu arriskuak ere beti ere hor daudela. Phishing, malware edo jakeatzeko aukera desberdinak. Azken finean, zeintzuk dira arriskuak? Hau da, zeuek QR kodea eskaneatu eta phishing gunetara eroatera. Azken finean, normalean, imaginatu QR kodeak itxura normala daukala, baina arriskua egon daiteke. Edo imaginatu zeuen ordenagailuetan olako web bat topatzen duzuela, ez ezaguna bapatean, imaginatu bapatean web orrialdea edo programa deskargatzeko eskaneatu ezazue gure kodigoa. Hor kontuz, adibide, izan ere, web orrialde hori ez ezaguna baita. Beraz, kasu hauetan, adi ibili. Edo, imaginatu, basoa zela hor atzerrira. Eta bapatean, QR kodea eta jartzen dauana wifi publikoa instalatzeko eskaneatu ezazue kodigo QR-a. Adibide izan ere, wifi sare horren atzean ez dakizue nor dagoen, baimenik gabeko ekintzak. Gogoratu baita ere, QR kode gaizto batek zeuen SMS-ak zeuen mugikorretik bidali ditzakela. Izan ere, gogoratu askotan, QR faltsu eta gaizto asko daudela. Beraz gogoratu, QR kodea eskaneatu baino lehen, dirritan pentsatu. Hala ere, normalean imaginatu basoa zela zeuen mendi asoziaziora, udaletxera, jatetxe batera, supermerkatuko produktu batean, zapatia normalean ez da arriskurik egoten. Baina askotan ere, kontutan izan behar ditugu orain arte komentatutakoak. Baina ere normalean seguruak izaten dira. Nola babestu? Kodea bisualki ikusi, kodea hor zeuen begien aurrean daukazue. Inork ez du kodigo QR-a kendu eta berria goian ipini. Hau da, ikusi kodigo QR-a ez duela inor manipulatu. Imaginatu udaletxera zoazela eta QR kodigoa hor daukazuela. Inork ez duela kendu jarri ondo dagoela, kodea bisualki ikuskatu. Iturburua, hau da, nor dago QR kode horren atzean? Udaletxea, liburutegia, mendi asoziazioa, denda hipermerkatu edo dana dalakoa. Horrez gain, imaginatu QR kodea eskuz eskaneatu duzuela. Eta azkenean gogoratu normalean, QR kodea eskanetzen duzunean, onlako enlace, link edo URL bat aterako dela. Imaginatu sakatu beharrean, jende askok egiten dagoena da, eskuz idatzi. Beraz askotan, QR kode horrek eskaintzen edo ematen dizun, igortzen duzun URL edo helbide edo linka eskuz idatzi. Horrez gain, zeuen mugikorra, zeuen smartphone edo tableta eguneratu, hau da, ziur mantendu, gailua seguru mantendu. Horretarako gogoratu, joan zaitezte ajustes edo ezarpenetara eta gogoratu, software eguneraketa, aktualización de software, zeuen gailua eguneratuta mantendu. Eta zalantzaren bat baduzue, danok egiten duguna, galdetu eta galdetu. Lagun bati, kazetaguneari edo dana dalakoarik. Azken finean gogoratu, galdetuz leku guztietara iristen garela. Horrez gain, nola babestu? Babesteko aplikazioak eskuragai dauzkazue. App Storeen edo Google Playen. iPhonea erabiltzen baduzue, iPada edota Android gailua.
Beraz, gogoratu, nik adibide moduan, adibidez Kasperskyk badeko olako aplikazio bat, eta horrek, imaginatu QR kodea eskanetzen duzuela, olako antivirus moduko bat eskainiko dizue. Hala ere, antivirus asko dauzkazue, bai Google Playen zein App Storeen eskuragai, eta horrek ere QR kodeak olako ikusi eta olako zeozer arraro antzematen badau, abizua emango dizue. Beraz gogoratu, olako aplikazioak ere eskuragai dauzkazuela, QR kodeen arriskuei aurre egiteko. Nik adibidez erabiltzen dut, QR kodeak irakurtzen ditut, eta momentuz orain arte ez dut inolako arazorik izan. QR kodeen abantailak. Enpresa bat daukazuela, QR kodea sortu ezazue, zeuen enpresarentzako. Olako bezeroek, klientek, zeuen informazioa zuzen eta erraz eskura dezaten. Horrez gain, denbora irabazteko. Hau da, imaginatu QR kodea jarri, erabiltzaileek zuzenean QR kodea eskaneatu eta informazio momentuan eskuragai izango duzue. Eta baita ere enpresa bat baduzue, emaitzak eta berehala jakiteko. Zenbatek eskanea duten zeuen QR kodea. Bai enpresa, asoziazio, dantza talde bat, edota imaginatu mendiko lagunen taldea. Hau da, azken finan, hau edonor sortu eta erabili dezake. Desabantailak, hau da, gogoratu, pribazitatea, azken finean, QR kodeen atzean zeuen informazioa baitago. Beraz, QR kode bat ez duzue sortuko zeuen informazio pertsonalagaz. Horrez gain, kokapen zehatza eta iraunkorra izan behar du. Hau da, imaginatu QR kodea sortzen duzuela. Honek ere mantenimendua behar du, eguneratu behar duzue, beti ere informazioa eguneratuta egon dadin. Hau da, imaginatu zeuen meldi taldearen olako bulego edo ofizina daukazuela, eta QR kodea ez duzuela eguneratu. Imaginatu, ni banoala, klak egin eta ordutegia, 7:00 bederatzietara. Eta, klaro, ordutegia zaharra da, eta ordutegia berria dago. Honek ere, mantenimendu bat behar du. Eta horrez gain, lehen aipatu dizuedan, iruzurrak, hakeoak eta phishing. Eta zeuek, orain itxaldia bukatuta gero, QR kodeak sortu ditzakezue, momentuan, etxean, parkean, mugikorrean, bai. Horretarako aplikazio desberdinak topatu ditzakezue. Adibideak, QR Coder Developer, QR Coder Generator eta QR Tiger. Hor dauzkazue, 3 aplikazio desberdin. Bai, ordenagailuan, zein tabletean, zein mugikorrean, ointxe bertan. Aplikazio horiek dala medio, zuzenean imaginatu, Googlera zoaztela ordenagailuagaz. Crear kodigo QR. QR kodigoa sortu. Ordenagailuan tekleatu eta hor pila bat web orrialde topatuko dituzue zeuen QR kode pertsonalak sortzeko. Hoien artean, lehen aipatu dizuedan QR kode developer, hortze adibide bat. Horrez gain, QR Tiger oso erabilia eta aukera anitz ikusiko dituzuen, eta baita ere qrcodegenerator.com. Azken finean, 3 hauek adibideak izan dira, baina gehiago ere badira. Nik orain adibide bat jarriko dizuet, imaginatu, basoaztela ordenagailuan, mobilean aplikazioa, eta ordenagailuan zuzenean bilatzaile bat topatu, QR Code Generator idatzi eta aurrera joango gara. Web
orrialde barruan sartu eta hor aukeranitz izango dituzue. URL-a sortu, VCard dalakoa informazioa, texto, email, SMS eta zeuen QR kodeak izango duen informazioan aukera anitz. Nik adibidez, texto dalako aukera sakatu dut, hau da, nik edo zeuk nire QR kodea eskaneatu eta zuk pantailan textua jaso dezazun. Texto sakatu eta adibidez nik textua idatziko dut, KZ gunea, ordutegia, 9:00-tik 12:00. Hori da nik QR kodea eskaneatu eta gero zeuk zeuen pantailan jasoko duzun informazioa. Eta momentuan, pantailan eskumaldean ikusten duzuen moduan, QR kodea sortuko du. Azken finean, nahiko erraza eta intuitiboak izaten dira aplikazio hauek. Hori egin eta gero, hor adibidez, eskumaldean pantailan QR kodea ikusten duzu, ez? Edizio aukerak daude, kolore, forma, itxura. Baina azken finean, nik QR kode hori deskargatzeko aukera izango dut. Beraz, deskargatu aukera sakatu, hor adibidez, ordenagailuak QR kode deskargaz karpetan sartuko du edo zuzenean zeuen pantailan zabalduko du eta QR kodea sortuta izango duzue. Beraz, honena trasteatu eta saiatu, ea zeozer lortzen duzue. Bestela gogoratu, itxordua hartu eta zatozte zeuen herrietako kazetagune hurbilenera. Beraz, nahiko erraza da. Eta gogoratu, erabilerak jatetxetan, udaletxetan, leku askotan ikusgai izango dituzue. Bai, zeuek eskaneatzeko edota zeuek zeuen etxetan egiteko. Beraz, azkenean, hauze bidirekzionala da, hau da, zeuek erabili, zeuek eskaneatu edota zeuek zeuen kode pertsonalak sortu. Beraz, gogoratu, QR kodea gaur bertan erabili, kalera zoaztela edo zein tokitan eskaneatu ditzakezuela, bai Google Lens, zeuen kamera edota aplikazioa instalatuz, eta zeuek zeuen etxetan sortu ditzakezuela. Beraz, aukera anitz dauzkate QR kodeak. Laburbilduz, QR kodeak erabili, berdin dio adina, sexua, edonork erabili dezake edo edonork sortu dezake gaur bertan QR kodeoa. Lehen, barra kodeak, gaur egun etorkizuna QR kodeak, hori baino ez. Gaurkoz bukatu dugu, eskerrik asko gaur kazetaguneaz egoteagatik eta gogoratu aukera anitz dauzkazuela eta sare sozialetan ere bagaudela. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, sare sozialetan bagaudela eta edozein tokitan gure berri izan dezakezuela. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik, egun ederra izan dezazuela eta hurren arte ondo izan.